sententzia historikoa gaurkoa Frantzian. Izan ere, Avignongo auzitegian, epaimahaiak erruduntzat jo du Dominique Pelicot eta 20 urteko espetxe zigorra ezarri dio bere emazteo Giselle Pelicot drogatu, bortxatu eta beste gizonezko batzuk bera eraso egitea bideratu izanagatik. Gainerako 51 akusatuak ere errudun direla ezarri dute epaileek. Eguerdion guztioi. Ernairi ezarritako isunen aferan, epaitegiek lehenengo auziaren epaia plazaratu dute. Sententziak Gasteizko zigor ekonomikoak indargabetzen ditu, baita Bilboko batzuk murriztu ere. Sententzia honetan 3 ondorio nagusi jasotzen dira. Alde batetik ez zela desordena publikorik egon. Are eta gutxiago hauek larriak izan zirenik. Eta bestetik, argi jasotzen du sententziak, administrazioak inondik inora ez duela frogatu mobilizazio horretan parte hartu zuten pertsonek gainontzeko herritarren segurtasuna arrisku larrian jarri zutenik. Epaitegiak gogorarazi behar izan dio administrazioari, kasu honetan segurtasun sailari, guk hasieratik defendatu dugun moduan, administrazioak duela isun bat jartzerakoan gertakariak frogatzeko bete beharra. Migratzaileen nazioarteko eguna ospatu zen atzo. Hego Euskal Herrian, herritarren 15% gure naziotikat jaiotako pertsona da. Honen harira, Euskal Herria beti harrera herria izan dela aldarrikatu nahi izan zuten atzo Iruñean eta mobilizaziorako deiara egin zuten datorren urtarrilaren 26-erako pasaden korrikaren edizioan Irunen hainbat migratzaileari Santiago Zubia gurutzatzen lagundu zieten eragilei babesa adierazteko. Horrez gain, atzo arratsaldean ere elkarretaratzea burutu zuten Gasteizen, pertsona migratuen eguna gogoan izan eta jaioterria alde batera utzita denok auzokideak garela azpimarratzeko. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aurtengo eguerdiko azken albistegira. Ernairi ezarritako Gasteizko isunak indargabetu eta Bilboko hainbat zigor ekonomiko murriztu ditu gai honen inguruko lehenengo epaiak. Gazte abertzaleek Bilbon eginiko agerraldian izan da gaur goizean Xabi Alo. Ernai gazte antolakundearen aurka 153 isun jarri zituen Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak, orain baina Ernaik horiei helegite jarri eta Gasteizko epaitegi batek euren alde ebatsi du. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak 153 isun jarri zituen Ernaiko kideen aurka, orotara ia 300.000 euro. Hori erabat desproportzionatua eta arbitrarioa dela frogatzeko epaitegietara jo zuen Ernaik. Azkenengo hilabeteetan behin eta berriz esan dugu gure aurkako isunak ez direla ausaz izan. Eta hauek Eusko Jaurlaritzaren erabaki politiko bat izan direla. Ernai zein gure proiektua deserosoa zaielako. Eta are deserosoagoa zaielako geroz eta gehiago izatea independentziaren alde lerratzen eta antolatzen garen gazteak. Gasteizko administrazioarekiko auzien 4. zenbakiko epaitegiak 2 epai igorri ditu, horietako batean Gasteizko gertakarien arikoa Ernaik jarritako helegitea guztiz onartu du eta Bilboko aldiz partzialki. Lehenengo epaiak frogatutzat ematen duenarekin ebazpen administratiboa zuzenbide kontrakoa dela baieztatu du. Sententzia honetan 3 ondorio nagusi jasotzen dira. Alde batetik ez zela desordena publikorik egon. Are eta gutxiago hauek larriak izan zirenik. Eta bestetik, argi jasotzen du sententziak, administrazioak inondik inora ez duela frogatu mobilizazio horretan parte hartu zuten pertsonek gainontzeko herritarren segurtasuna arrisku larrian jarri zutenik. Epaitegiak gogorarazi behar izan dio administrazioari, kasu honetan segurtasun sailari, guk hasieratik defendatu dugun moduan, administrazioak duela isun bat jartzerakoan gertakariak frogatzeko bete beharra. Epaitegiak ebazpena balio gabetu duenez, segurtasun saila zigortu du isunengatik jasotako dirua bueltatzera. Bilboko kasuan ordea epaiak Ernaik jarritako helegitearen estimazio partziala jasotzen du eta kasu honetan ere administrazioaren partetik kontraesanak eta froga gabeziak egon direla nabarmendu du. Horregatik, Bilboko mobilizazioan parte hartu zuten herritar bakoitzari ezarritako isunaren zenbatikoa murriztu eta administrazioari diru kantitate bat itzultzeko zigorra ezarri dio. Guzti honengatik, ikuspegi juridiko batetik,
balorazio positiboa egiten dugu, kontuan izan da, epaitegietan aurkeztu ditugun 126 errekurtsoen lehenengo sententzia bi direla hauek. Argi daukagu, sententzia hauetan frogatutzat aitortutakoak ondorioa edo eragina izango duela gainontzeko kasu guztietan, naiz eta aurrerago ikusiko dugun hau nola emango den. Esan bezala, lehen urrats positiboa da. Ernaik nabarmendu nahi izan du bide judiziala ez dela amaitu eta azpimarratu nahi izan dute garrantzia handiko gertakaria dela euren aurkako operazio bat dagoela aditzera ematen duelako epaiak. Y creemos que estas multas fueron totalmente arbitrarias y desproporcionadas. Gai honen inguruko datu gehiago ezagutzeko asmoz, Amaiur Regurrola Ernaiko bozeramailearekin eta Amaia Bilbao Gazte Talde Abertzaleko abokatuarekin aritu da hizketan Xabi Alo. Elkarrizketa gure webgunean izango duzue ikusgai. Esan beharra dago, 4 epaitegi daudela administrazioarekiko auzia. Sare herritarrak Bilbon datorren urtarrilaren 11an burutuko den manifestazioan parte hartzeko deialdia egin zuten atzo Gazte Talde batek. Gazte belaunaldi honek konpromesu handiz bizi du gatazkaren konponbideak utzi dituen ondorioak. Eta are ardura handiagoaz korapilo hauek askatzeko konpromesua. Gure belaunaldiak izan behar du ondorio hauek pairatu behar dituen azken belaunaldia. Horregatik, Sare herritarrak urtarrilaren 11an Bilbon deitu duen manifestazioan izango gara. Konponbide prozesu integral bat aldarrikatuz. Gatazkaren ondorioak gehiago luza ez daitezen aldarrikatuz. Behin betiko bakea, konponbidea eta elkarbizitza aldarrikatuz. Behin betiko etxera oihukatuz. Gazteok konponbidean. Euskal preso, ieslari eta deportatuak etxera. Nafarroan gaur bozkatuko dituzte 2025ko aurrekontuak. Plan ekonomikoa aurrera irtetea dago aurreikusita Foru Gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioaren ostean. Honen harira, LAB sindikatuak elkarretaratzea egin zuen atzo parlamentuko atarian aurrekontu duinak aldarrikatzeko asmoz. LAB Nafarroa Garaiko eta EAEko parlamentuen aurrean mobilizatu da aurrekontuen bozketen bezperan. Gaurko gunean Nafarroako 2025ko aurrekontuak onartuko dira, eta honen harira 11 dira aste honetan mobilizatu diren sektoreak. Zahar-egoitzak, enpresetako langileak, hezkuntza publikoa eta zerbitzu publikoak besteak beste. Kasu honetan, LAB sindikatua Nafarroarako zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako aurrekontuak salatu dituzte. Badakigu Nafarroan eta EAEn erabakitzeko eskubidea ez dugula, langileok ez ditugu gure lan baldintzen negoziaketa eskubideak. Eta hori badakigu, Madrilen aprobatzen diren legeak Nafar gobernuak bere gain hartzen dituela eta Nafarroan oso daude horiek inposatuz. Era berean esaten digute zerbitzu publikoak indartzeko dirurik ez dagoela, baina badakigu hori gezurra dela. Badakigu fiskalitate ezberdinen bat eginez izango genukela dirua hornitzeko zerbitzu publiko horiek bermatzeko. Horregatik politika publikoak erabat aldatu behar direla aldarrikatu dute. Azken aldietan gainera oso modan dagoen kolaborazio politiko-pribatuan dago tematuan Nafar gobernuak, eta badakigu zer suposatzen duen horrek alde batetik zerbitzu publikoen privatizazioa eta privatizatutako zerbitzuaren prekarizazioa. Adibidez, zaintza zerbitzuetan eta gainera, guztiak bakizuen moduan emakumea dira guztiak. Honen adibide daukagu, bi adibide oso garbi ditugu alde batetik. Osasun bidea baino ploien privatizazio saiakera eta zahar-egoitzetako lan hitzarmenak gertatzen ari dena non. Parte pribatuak lan hitzarmenak ez du itxi nahi, ez du sinatu nahi, eta hori ematen dio hobeto eskubidea. Zaintza sektorean jarri dute fokua gehien bat, alderdi politikoei ausartak izatea eskatu die eta borondate falta salatu dute. Bukatzeko, LAB sindikatuak iragarri du datorren udaberrian zaintza sektoreak publiko egiteko mobilizazioak deituko dituztela Euskal Herri osoan. Etxebarrin udaltzain bat 3 urtez aritu da lanean, ustez faltsututako arkauteko titulua aurkeztu ostean. Kaleratu dute dagoeneko gizonezkoa.
Bueno, guk ezagutza izan genuenean, kasu hori egon zitekeela udaltzain baten kasuan, pues lehenengo zen izan zen, expediente informatibo bat zabaldu, zeo izan zen egin beharrekoa, edo esan zigutena egin beharrekoa lehenengo urratsa, eta bueno, orduan expediente informatiboaren barruan, bueno, ikerketa bat egin zen, eta ikerketaren barruan, pues bueno, aurkitu ziren gauza batzuk, esaten zutena, pues bai egon zitekeela delitu bat, bere egoera horretan, ez? Orduan, bueno, expedientearen dokumentazio guztia guk fiskaltzara bidali genuen, eta fiskaltzak aldi berean eskete judizialera, ez? Eta, bueno, horren epaitegian dago, eta berreron egiten dauz. Atzo migratzaileen nazioarteko eguna izan zen. Hego Euskal Herrian gure mugetatik at jaiotako pertsonek herritarron 15% osatzen dute. Pertsona migratuen nazioarteko eguna dela eta Euskal Erakundeek ekitaldi desberdinak programatu dituzte, gorrotoari aurre egin eta herritar berrien onerpena hobetzeko sariak banatu dituzte. Bilboko udalak Euskadiko Kolonbiarren elkartea eta Munduko Medikuak elkartea saritu ditu kolektiboaren alde egindako lanagatik. Nafarroako gobernuak bere aldetik Navarra de Colores saria eman dio Ola Arafati, duela 22 urte iritsi zen migratzaile gazatarrari. Lakuako gobernuak Guardiako migrazioaren urteko itunaren deialdia egin du, eta eremu lokalenetatik egiten den harrera lana omendu du. Biztanleria migratzailearen garrantzia gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian. Espainiako Estatistika Institutuak aurreko hilabetean zabaldutako datuen arabera, Arabako biztanleria migratzailea 17% da, Nafarroan 20%, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz ez da 10% iristen. Etxebizitzaren garestitasunak eta lehen sektorearen pisu txikiagoak azaltzen dute lurraldeen arteko alde hori. Iruñean, 7 euskal aktivisten epaiketaren hasiera dela eta hainbat erakundek prentsaurrekoa eskaini dute Jakus kanpaina aurkezteko. Duela 8 hilabete, hainbat erakundetako ordezkariek publikoki onartu zuten martxoaren 14an korrikaren pasabidea aprobetxatuz 36 migratzailerekin batera Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubia zeharkatu zutela. Prentsaurrekoan, deklaratzera deitutako 7 aktivisten errugabetasuna defendatu dute. Euskal Herria harrera, inmigrazio eta emigrazio lurraldea izan dela aldarrikatu dute, eta horrela jarraitzea nahi dutela. Horregatik, guztiagatik, urtarrilaren 26an, fiko batik Hendaiara mobilizatzeko deia egin dute. Arartekoak Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailari eskaera berri bat luzatu dio, ertzaintzak euskal hiztunen eskubideak bermatu ditzan. Eskaera bi herritarrek Arartekoaren Donostiako bulegoan ipinitako kexaren ostean burutu da. Leioan dena prest dago aurtengo Gabon festei ongi etorria emateko. Egitarau oparo antolatu dudalak eta atzo egin zuten honen aurkezpena. Olentzero eta Mari Domingi heldu dira Leioara, alkateak egin die harrera eta Gabonetan herrian izango diren ekintzak azaldu ditu. Aipagarriena aurten elur bola handi bat, haurrak eta helduak barrura sartu eta elur artifizialarekin jolastu ahal izateko. Olentzero eta Mari Domingi mendialdea atzean utzi eta Leioara heldu dira. Iban Rodríguez alkateak egin die harrera Leioako Elesaldeko errotan eta bertan prestatuko dituzte abenduaren 24ko gauean banatuko dituzten opariak. Oin dela gitzi egon gara umeen kontseiluen, Leioako ume batzuk ekartzen dira nigaz eta egon dira lan egiten jolasaren inguruan. Han descubierto que el juego es un derecho que tienen los niños y niñas. Y aparte de pedir tiempo para jugar con sus amigos y amigas, también pedían ese tiempo para Ita y Ama, que
por lo menos 15-20 minutitos al día, ¿no?, se dedicara a jugar. Leioako udalak gabonetarako jardueraz beteriko egitaraua prestatu du eta hilaren 20an bertan. Hasiko dira gaztaina erren banaketarekin. 24an Leioako kaleetan barren abiatuko dira Olentzero eta Mari Domingi eta aurrei harrera egingo diete Elesaldeko errotan. Hasiko gara ja bariko honetan, gaztainekaz. Bai. Gero badeko guzuen harrera. Eta lauan eukiko dugu zuen harrera. Eta gero, badeko guz bebai urteari amaiera moteko bebai, kanpai txikiak. Horietaz gain umeentzako hainbat tailer eta ikuskizun antolatu ditu Leioako udalak eta aurten berrikuntza moduan elur bola handi bat jarriko dute. Egongo da bola berezi bat, elurtuta dagoan bora berezi bat eta barrura sartu ahal izango gara, bai umea zein gurasoa, argazkiak ateratzeko eta jolasteko apurtxu bet, ezta? Egongo da erdialdean zehar, egun bakoitzan joango da mugitzen. Bai, Udondotik hasiko da, gero Euskal Etxe plazara doa, eta gero amaitzen dau hemen, Jose Ramonak etzen. Beraz, 3 kokapen eukiko dauz, eta benetan, zer diferentea eta diferente bai, ez da? Eta argazkiak ateratzeko eta, nik uste gauza politez. Programazio horri guztiari Leioako Udal Kontserbatorioak antolatutako Gabonetako kontzertuak gehitu behar zaizkio. Olentzero eta Mari Domingi Leioara gerturatu zirela aprobetxatuz, haiekin solasean aritu zen atzo Xabi Alo. Olentzero eta Mari Domingi zen moduz. Bueno, ondo gabiltza, ez da? Ondo eta oso posik, bai. Zeran joan da, mendian egon zaren ten urte hau? Denbora, luzea izan da, baina gauza pilo bat egiten ditugu hor, Lana, pastelak egiten ditugu, bera jaten ditu pastel pilo bat Olentzero, pilo bat jaten du bera. Batxutan. Bakarrik onenak. Beti egiten ditut onenak, Olentzero, a ver. Eta ze eskatu dute aurten umek, holan orokorrean? Baitu, gero eta gehiago teknologia. Teknologikoak. Betikoak, badauzkagu bizikletak, patinetak, panpinak, baloiak, betikoak urtero bezala beti errepikatzen dira. Liburu pila bat aurten bebai eskatu dute. Bai, eta baita ere, aurten bereziki, hori, dendatan eta horrelakotan ez dauden gauzak ere eskatzen dute. Gauzak materialik ez. Denbora eskatzen dute, gurasoekin egoteko denbora, lagunekin egoteko denbora. Bai. Denbora, oso importantea. Hobeto egotea eta alakoak, eta geratzen gara, gurasoekin, hitz egingo dugu. Gurasoekin eta esango dugu, denbora behar dutela umeek zuekin egoteko mesedez. Olentzero, Mari Domingi, ez dakit mendian jakitun zareten munduaren egoeraz, nola ikusten duzue munduan dagoen egoera hau? Pizka bat zarto, ez dakit. Aiagatzen gara, berriak, Aiagatzen gara berriak, eta... Enteratzen gara, baina, ostras, ez dago, gauza ez dago zondo. Guda pilo bat daude, oraindik, eta gero eta gehiago, leku berberan, venga, bombak. Eta horko jendea... Bai, gauza ez dago zondo, baina... Behar bada bakea askatuko dugu bai? Bai, noski baietz bai. Bai, ametik bakea askatzen dugu, mesedez eta favorez, Zenbat urte dramago bakea askatzen, zenbat urte. Kostatzen da, llegatzea, bai. 40 urte edo. Kostatzen da ez da llegatzen. Hau ez bada, bestea da, ez dakigu zer gertatzen den, baina... Eta entzun dugunez, kapritxoz da. Ez dakizu zer gaitik da. Tori, guda, ala, kentzera noa. Zitxe egin behar duzue. Eta lako truke edo nola ditzen da orain. Denbora behar dute beraiek bebai, hitz egiteko, denbora behar dute, zeri behar dira, hitz egin eta soluzioak bilatu. Horrela, kontu alaiago batekin, aurten abesti berri bateko zue, Izarok egin duena, heldu da mendira abesti hori? Heldu da, baina azke Olentzero ia ez du irratia ipintzen eta... Esan didate, badagoela abesti berri bat... Ni entzun dut. Zuk abesten duzu... Nik entzun dut abestia, Olentzero, zuk ez dakit entzun duzu, nezala ez? Zu badakizu?
Ez dut abestuko, Olentzero. Nik ere. Ez dut abestuko, ez. Horra, gure Olentzero, ez da hori, ez da? Beno, Isaro, hartu denbora purbet, torri gugana, mendira, bai, eta ensaiau bat egingo du abestierekin. Bueno, ideia ona da hori. Bai, venga, Isaro, nahi baduzu, etorri. Gonbitatu da zauz, bai. 14 arte lan egiten du, bai. 24 arte, a ver. 24, vale. 14 pasatu da. 14 ja. 24 arte lan egiten du, eta gero ja libre gaude, vale? Eta zu porretan zaude, orduan, Bai, tortza. Bikote, animo, eta ondo pasa alden neurrian. Eta zuek bai, ondo pasau. Eta urte berrion esan beharko dugu. Bai, hori da, Gabon zoriontsuak izan, eta urte berrion guztioi. Berba batzuk Amaika telebistarako? Gabon zoriontsuak urte berrion eta gogoratu 24an etxe guztietara ailegatuko garela. Así que, ez dugu eskatu aurten... Ez dut zer esango, bera bakarrik. Bai, baina entzun gauza bat, jateko gauzak, ez dugu eskatu aurten jateko gauzak. Bale. Esnea, polboroiak, txokolatea, bomboiak, alako gauzak, aurten ez ditugu eskatu. Energetiko berritak, hori da modernoa, ez da? Bai, baina niri gauzak hori nik nahiago dut polboroiak, bomboiak, turroiak, bai, eta naporentzat, senarioren bat, edo bai. Eta horrekin ja, listo, ez da? Eta ardoa, ez mesediz. Ardoa, hori gauan lan egiteko, ardoa... Ez gara llegatzen beste etxetara, así que ur pizkatxo bat, esne pizka bat, eta horrekin ja, nahiko. Bai, Coca-Cola... Coca-Cola ez. Ura, Olentzero, ura, utziko dugu ura, bai. Ura, bakarrik. Agur guztioi, agur. Olentzero! Nafarroan greba eguna dute gaurkoa desgaitasunen sektoreko langileek. Goizean Iruñan egin duten mobilizazioan izan da gure berri emaile Irune Rejano. Desgaitasunaren sektoreak greba eguna deitu du eta parlamentuaren aitzinean bildu da hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko eskatzeko. Sektore honek 2000 langile hartzen ditu bere gain Nafarroan eta haien haserrea eta nekea adierazi dute negoziaziorako prest agertzen ez direlako. Nafarroko aurrekontuak onartzen diren egunean salatu dute ez dituztela zaintza eremuan aurrekontu partidarik sartu. Grebari jarraipena egiteko arratsaldean manifestazioa deitu dute ere. Desgaitasunaren sektoreak greba eguna deitu du hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko. Gaur goizean Nafarroko parlamentuan aurrekontuak onartuko direnean, parlamentuaren aitzina bildu dira sektoreko langileak, sektoreko patronalen inmobilismoa eta blokeoa ikusita, Nafarroko gobernuaren konplizitatearekin behin betiko negoziazioa irekitzeko eskatzeko. Batez ere, gobernuak dioelako dirurik ez dagoela eta patronalak gainera horren aitzakiarekin ez du bere etekinetatik deus ez eman nahi eta langileon izerdi eta lanagatik ateratzen dituzte haien etekinak zerbitzuaren kaltetan beti ere. Nafarroko gobernuaren erantzunkizuna zuzena dela argi utzi dute. Naiz eta zaintzaren negozioa egiten duten enpresa pribatuei eskaintzen dien zerbitzua. Talde politikoekin bildu gara eta gure egoera bertatik bertara helarazteko, baina hitzak baino ez ditugu jaso. Gero aurrekontuetan ikusi berriz ere ez dagoela diru partidarik zaintza lanetarako. Zaintzen dutenak, nor zaintzen dituen galdetzen diogu gobernuari. Beraz, grebagun honetan jarraipena ikusten ari gara, zerbitzu minimoak gehiagizkoak direla pentsatzen dugu ere, egunean finkatu dituzte, beraz, urte osoan zerbitzu minimoetan ematen dute, eta egoera larria da horren. Egoera horren erantzule zuzenak PSNek geroa bai Kontigo Zurekin eta EH Bildu direla adierazi dute. Beraz, bihar negoziazio maila daukatela aurreratu dute eta argi utzi dute haien eskuetan egonen dela noranzko bidea hartu nahi duten. Frantzian, Avignongo auzitegian, epaimahaiak gaur goizean kaleratu du Perikot kasuko sententzia.
Hala, epaileek erruduntzat jo dute Dominik Pelikot, hamarkada batean zehar bere emazte Giselle Pelikot drogatu, sexu erasoa egin eta beste gizonezko batzuri bortxatzeko eskaini izanagatik. 20 urteko espetxe zigorra ezarri diote, Frantziako lege araudiak kasu hauetarako ezarritako altuena. Écartez-vous, s'il vous plaît. Ekialde hurbilean, Zisjordanean, borrokan dabiltza palestinarrak euren artean azken egunotan. Izan ere, Palestinako aginte nazionala hainbat erresistentzia talde eta buru erasotzen dabil Jeninen lurralde honen iparraldean, sedizioa eta kaosa desagerrarazteko asmoz euren esanetan. Tentsioa ohiko kontua da Zisjordanean, baina orokorrean Israelen aldetik etorri ohi dira erasoak palestinarren etxe eta lurren lapurreta eta suntxiketa kasu. Gaur gaueko musika zuzenean saioan, Latxama taldeko kidekin arituko da solasean Koldo Otamendi. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Latxama taldea ezagutuko dugu. Berriki Donostialdean sortutako musika egitasmoa da honakoa. Taldekideen artean, musika estenako zaku zarrak biltzen dituena. Taldea musikalki mexika giroetan dator. Rantxeretatik abiatuta, korridoak eta bestelako giroetara egiten dute salto. Badira bestelako doinuak ere, esaterako kumbiako elektronikatik tiraka dauden beste kantu batzuk ere, baina finean mexikar doinuak dira nagusi Latxamaren proposamenean. Esan bezala taldekideek badute aurretik musika bide bat. Chill Mafia, eskakeitan edo bestelako taldetan ibilitakoak dira, guztiak festa giroko proposamenetan. Eta hor kokatzen da ere Latxama egitasmoa. Festa eta parranda giroan. Hala ere taldekideek dioten bezala, Latxama ez da berbena bat. Beraz, ez hartu horrelako talde bat bezala. Latxama kantu propioak egiten dituen musika egitasmo berria da, eta bide hortan kokatu behar da. Aipatu bezala musikari arituak daude talde honen atzean. Hala ere aipatu behar da taldearen izaera ikusita badala zerbait berria bertan. Erabiltzen dituzten musika tresnak anitzak dira, eta ez dira osoikoak gure artean beti ere. Tromboia, trompeta, helikoia, 12 sokako gitarra, edo gitarra bera erabiltzen dituzte kantuak egiteko. Gaur egun 5 taldekideek osatzen dute Latxama taldea, eta bide horretan aipatu behar da 5 taldekideek abesten dutela kantuetan. Horrek berezitasuna ematen dio taldeari, eta bide horretan kantu bakoitza ezberdina da ere, naiz eta parametro berdinetan aritu. Azpia hotsak ere nagusi dira kantuetan, taldekide guztiek laguntzen dute abeslari nagusia, eta gainera aipatu behar da Latxamaren kantuak abesteko kantuak direla, eta ikuslegoak badaki. Musa Mairu izeneko kantuarekin ezagutu genuen taldea, bertan Kilikiren kolaborazio izan zuten, eta kantu bakar horrekin hasi ziren kontzertuak lotzen. Uda bero izan dute, eta orain azaroan ikusi du argia taldearen lehenengo diskoa, 9 kantu berriekin. Urtean zehar kaleratu dituzten kantuetan lankidetza ugari izan dituzte. Puro Gudari abestian Txintxokoren laguntze izan zuten. Guadalupe abestian berriz eskakeitan taldeko Peioren ahotsa,
Gaur egun, Marte Lasarte egitasmoan. Gazte irratian izan ziren ere, eta diskonetarako beste bi kolaborazio. Bat, Raimundo el Canastero taldearena, eta bigarrena, Chill Mafia taldeko Flaco Funkirena. Aipatu bezala, 5 taldekidek osatzen dute egun La Txama taldea, baino taldearen inguruan lagun asko daude. Kontzertuetan eta grabazioetan. Taldekideak dioten bezala, La Famosa ONG. Diskoa kalean otsailean abiatuko du taldeak kontzertu dira. 2025 urtea topera ibiliko direla diote, eta segurazki agertoki askotan ikusiko ditugu. Berriki 40 minutu rock ekimenaren kanta egin berri dute, otsailaren bertan ospatuko den elkartasun jaialdiarena. Bertan ariko dira ere beste hainbat taldeekin. Beraz gaur, abenduak 19, gabeko 10etan, hemen 11 telebistan, musika zuzenean telebista saioaren beste atal bat ikusteko aukera izango duzue. Gaurko protagonista, La Txama taldea. Era berean, sarean saio guztiak ikusteko aukera izango duzue, 11.eus atari digitalean. Gure aldetik besterik ez. Datozen egunetan ez dugu eguerdiko zuzeneko albistegirik emitituko, baina gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Gabon zoriontsuak opa dizkizuegu eta 2025 urte hasiera polita izan dezazuela. Mila esker gurekin izateagatik, ondo izan eta datorren urtera arte. Zein da zuen uste?